Alegia gaur ere bustitzea tokatuko zaizue hobeto esan da. Galdera sorta bat prestatuta zuentzat eta zuek egin beharko duzuena, izena entzundakoan, altxagora eta aldela behintzat zuzen erantzun. Ze bestela, badakizue ze tokatzen zaigun. Eta hau ez da kamioia. Hau dutxa da Janire, eta oraindik ez dugun eskarik ikusi, dutxa azpian. Bustitzen behintzat. Hasiko gara galderekin, presa haude ekipo. Itxoen, proposamen batekin nahi dut, Venga. Ez badugu inor faiatzen zuzatzen zara dutzen. Inongo problemarik ez. Bai, bezu eta? Hemenik aurrera ia zuen esku. Seguro gizaude. Norekin hasiko naiz, Oierrekin, adibidez. Oier, zein izan zen Greziar mitologiako jainkorik garrantzitsuena? Zeus. Zeus asmatuta, ondo. Olatz. Gainerako guztiak isilik. Nola izena du Son Gokuren andreak? Txitxi! Ez du balio! Olatzek etzekien eta atzetik argoitzek esan dio. Eskerrik asko. Txitxi zen erantzuna. Ondo, Olatz. Txitxi esan, Hemen gauden gubiok eta atzetik entzun dugu. Zuk entzun da, zuenik ez dut erantzun da. Ez du balio. Ez du balio. Zuk ez dut nahi dutxatu. Enara! Nola izena du Aitorren amak? Izaskun. Izaskun, ondo. Uf. Por cierto, zu ez eseri, Zu gora. Ibai, Lasai. zenbat urte daramatza Janirek playara hondartzara joan gabe? Urte, 0. 0. Aurten joan da. Ez da zuzena, zenbat da erantzuna? 5 urte. Ibai, Baina joanen dira surfaitea joan dira. berak esandako deklarazioetan 5 urte daramatza hondartzara joan gabe. Zuti, ondo zaude. Hori trampa. Dena nire kontra gaur, irantzu! Zu gora, Zein da Leo Messiren ezizena? Izengoitia, motea. Xau! Bakit! Ez da zuzena, arkakusoa. Lapurra esaten diote, gora! Irantzu, altxa. Altza, Felipe. Aitor! Ze herrialdetan dago Transilvania. Hor vampiro ez izan. Bai. Eixo? Bai. 3, 2, 1 esan egin dizute eta ez duzu asmatu. Errumanian, zutik! Errumania. Berto dutxita bat, venga. Txitxita, txotxo. Oier, por cierto, nila... Bai. Baina, datorren astean, edo, horrengoan. Txurru! Zenbat G edo G dauzka Guggenheimek? 3. Ondo, elegante. Asmatuta, Janire! Ze taldetako abeslaria da Nacho de Felipe? Oskorri. Ondo! Zeinek esan dio? Inor. Asmatuta, perfecto. Argoitz! Ze frutarekin egiten da sagardoa? Sagarrarekin? Igual, ondo! Naomi! Nola du izena Iker... Opa, Ikerren neska laguna. Amaia, ondo, hemen izan genuen. Julen, nork zuzendu zuen, tokaio, Piztiaren eguna pelikula, El Día de la Bestia. Ni idea, etzekit. Esan bat. Julen Telleria. Irudi bat, Jo, etzekit. etzekit ez da zuzena. Ales de la Iglesia jaunak, zutik, Julen. Eta bukatzeko, Leire. Zerekin idazten zuen Jessica Fletcherrek. Jessica Fletcherrek zerekin idazten zuen. Gogoekin. Baita ere, ez da zuzena, idaz makinarekin. Hombre. 1, 2 eta 3. 1, 2 eta 3. Ze ondo berdinketa, ez da? Ba honen bestez, gaur ere, guta gutarraken, zeruti bera jetxi dadila, gure dutxa mesede. Sei lagun dauzkagu zutik,
3 eta 3, beraz, ze kuadrilarekin hasiko garen nik ez dakit. Nakor eta Maia, nora bialiko dugu lehendabiziko baloia, noren teilatupean jarriko dugu? Nire askat goguak ja, neska tokatzia bustitzia. Zebain arte beti mutila izan dira. Así que han bin eskadare. Hemen bi neska, hemen bat. Handik hasiko gara. Handik hasiko gara. Bai. Eta norekin hasiko gara? Txon. Zuia etara jatorrena, irantzu. Hori Olatzek esan behar digu, Olatz? Irantzurekin? Bai. Perfecto. Olatz, erabakia zure izan da, Eta akaso berriz ere, hemendik baloia zuen teilatura buelta liteke. Kaixo erantzu? Kaixo. Prest? Ez, baina igual do. Ez dago, besterik. 3 kolore. Txuria, gorria eta urdina. Zure Gorria. favoritoa zina, gorrilla. Vale. 3 bat eta tira fuerte, Irantzu, animo, eskumina getariari. 1, 2 eta 3! Tira fuerte, Jarri dutxaren azpian. Vale, listo, libratu gara. Uf! Eskerrak. Talde arroxa. Aitor, Ibai eta Leire. Eta erabakia... Enarak hartuko du. Ibai. Aitor ez aldugu bidaliko berriz ere. Ez, gizajoa. Ibai. Torriai. Kendu zapatillak igual hobeto. Mikroak enduko diogu. Zer da, lehendabiziko aldia honen azpian jarriko zarena, Ibai? Bigarrena, ja. Gizajoa. Iritsi berria, ja arriskuan, dutxatik pasako da bigarren aldiz, eta gorriari ezin zaio tira egin. Urdina edo txuria? Gaur dutxatu nahi naiz, así que... Urdina? Urdina, bai. 1, 2 eta 3, aupa murrio. Wow! Ibai ere libratu da. Orduan, nor dutxatuko da, Olatz? Ni dutxatuko nauk, Es que beida, ze tristea, behitu, Behitu ze... Ez, ba, etxoin, behitu ze tristea, behak... Egitan ilusioa egiten zion. Ez. Behak eskat. Nahi igual, Hala ba. Olatz, guztiko gara? Venga! Cabrones. Txapela ere kendu, Bai. Ze nervioak. Lehendabiziko aldiz eta badaki gainera zierto jakin neska bat guztiko dela. Gainera, bueno, okerrena edo, igual oberena da, badakizula. Tokatu egiten zaizula. Zuk zein egin diozu tira? Urdinari, bat txuria zuretzat, Olatz. Bale? Vale. Eskuminak ibarran, zizurkilen edo nahi duzun lekuan. 3, 2, 1, Olatz! Tira! Oazen! Epa! Epa! Txaro bero bat, Olatzen zat! Bai, jauna! Gainera, Olatz, honena izan da zure erabakiz dutxatu zarela. Bai, bueno. Puntu batzuk irabazi dituzu, benetan. Bueno. Besterat bidali ordez, ni joango naiz da. Ez, egia esan ilusito egitezion da, behak esan hau, esan ni baina, bueno. Ankletetan da etorri Zer pasatzen da, merengea pixka kentzeko, ondo etorri. Beste txalo bat Olatzen zat, eskerrik asko.